Arratsaldeon, bai. Bai, begira, duela urte bete gutxi gora bera garbigailu bat erosi genizuen, eta orain arte ondo ibili da. Baina gaur ez du arrankatzen. Bai, denetik probatu dut, baina alferrik. Bai, argia pizten zaio, bai. Aizu, baina nola enuen atea ondo itxiko? Adar jotzen ari zara, ala? Ez, barkatu zuk, ez da zure errua. Ez. Ba, ez dakit, gaur egun botoi guztiak plastikozkoak dira, agian baten bat puskatuko zen. Bira, ni lehenbailen konpontzearekin konforme. Gaur etor zaitezkete? Ordu bete barru? Bai, oso ondo. Bermea, ez dakit, urte bete baina gutxiago dela esango nuke. Bira, doain konpontzeko aukera izan ezkero, mesede galanta. Paperak presti izango ditut. Bai, teknikaria iristen denean, berarekin itzengo dut. Nire datuak zertako. Bai, barkatu. Bai, izena Josu Gartzia. Bai, helbidea kale nagusia 45, bigarrena. Hori da. Bale, mila esker. Laizter arte. Agur. Jode, hori bakarrik falta nuen. Laneko arropa guztia barruan daukat, espero dut biharko lehor egotea. Ordu betetxo? Siestatxo bat, eta fuera.